Kaixo lagunok, gaurko honetan Ilusion izeneko karta jolasa aurkeztu gura dotzuet. Ilusion karta jolasa 8 urtetik aurrerako 2 eta 5 jokalarin artean jolasteko mai jolasa da. Jolasian hasi aurretik kaja zabaldu, edukia atara eta jolaserako prestatuko gara. Ilusion jolasa lehen esandako moduan karta jolas bada, bai? Beraz, joko honetako edukixa kartak die. Oker espaldi manau, 98 bat karta ditugu eta 2 karta mota ditugu. Alde batetik baditugu 12 gezi karta, bai? Kolore ezberdineko 12 gezi karta, eta beste alde batetik baditugu irudi kartak, bai? Irudi kartak marrazki ezberdinekin eta atzekaldian portzentaiekin, hau da, kolore bakoitzaren ehunekoekin. Jolasian hasteko karta danak ondo nahaztu, bai? Eta portzentaien aldia bera begira daukiela karta multzo ipiniko mailen alde baten. Eta ondoren gezi kartak be nahaztu ingo ditugu, bai? Eta multzo edo irudi karta horren aldamenean ipiniko. Holan ja jolaserako gertu ongo gitzake. Nola jolasten da ilusion jolasera? Ilusion jolasean soriz hasiko da edozein jokalari jolasian eta erlojuan orratzen noranzkoan jolastuko da. Lehenengo hasiko den jokalarixak inbarko dagoena da, gezi multzotik karta bat hartu, bai? Eta mailan erdixan ipini. Urrengo jokalarixeko ordia erlojuan orratzen noranzkoan inbiko dagoena da irudi kartak hartu banan-banan, bai? Eta geziak adierazitako kolorian arabera, karta horrek ordenatu beharko ditugu, kolore horren kopuru edo kantidade ehunekoan arabera. Holan jarraituko dugu jolasian, jokalariren bat eseptiko agertu arte. Kasu honetan, karta edo gezi karta horia agertu da, bai? Horrek esan gure da, ordenatu beharko ditugula irudi kartak, karta horietan agertzen den hori kantidadean arabera. Txikitik handira. Jokalari bakoitzak karta bat hartuko da eta berak uste duen hori kantidadean arabera, serian, toki baten edo beste baten kokatuko du. Baliteke kartak ipintzen goiezen enean, jokalariren bat ados ez egotia ordena horrekin. Uste dauela, ez gabitzela zuzen. Jokalari horrek eseptiko hitza esan beharko dau eta jarraian karta danei, irudi karta danei buelta emango zau eta ikusiko zenbat hori kantidade dauen. Seriea zuzena baldin bada, bai? Eseptiko esan dauen jokalariaren aurreko jokalariak irabaziko du gezi karta. Eta seria okerra baldin bada, eseptiko esan dauen jokalariak irabaziko du gezi karta. Jolas honetan helburua izango da, norbera izatea lehena, 3 gezi karta irabazten. Goazen adibide bat ikusten eta hobeto ulertuko duzue. Esceptiko. Ikusi dozue, enjako adibidean, estetiko esan dauen jokalarixak arrazoia aukela, bai? Seria etzala zuzena, bai? Lehenengoko kartan hori portzentaia 6 zen, bigarren kartan berriz 5%, bai? Ikusten dozue, ñabardurak edo 100 kantidadeak oso txikinak biela, bai? Beraz, adi egoteko jolasa da. Kasu honetan, estetiko esan dauen jokalarixak asmatu dau eta berak irabaziko leukea gezi karta. Jarraian zerrengo dugu, erabilitako karta danak jaso
irudien karta multzuan azpixen sartu, eta beste erronda bat egin gutze basieria. Beste jokalari batek gezi karta bat hartuko dau, mailan erdian ipini, eta barriro kolore berri batekin serie edo aurrenkera berri bat osatzen saiatu beharko gara. Hauxe da ilusion, karta jolas itxuran simple bat, baina pista zorrotz eukikie eskatzen duen jolas bat. Gaurko bideo hau gustoko euki baldin badozue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen argibideen berri eukigura baldin badozue, jarraitu gure sare sozialei edo harpidetu gure YouTubeko kanalera.